Enpresen inkubagailu bat inauguratu da otsailaren 9an Azitaingo industrialdean DBGSako instalazioen ondoan. Eskualdean ekintzailetzari laguntzeko zerbitzua indartzea da proiektuaren helburua Debabarrenako ekintzaileei lanerako guneak partekatzeko aukera eskainiz. Instalazio berriak babesa emango dio Basque Precision Technology District eskualdeko estrategiari lotutako industria arloko proiektuen eta jardueren garapenari. Gainera, espazio berri honek eskualdean egun dauden beste inkubazio gune batzuen osagarri izan nahi du, esaterako Ibargunea enpresen aztegia edo Tekniker aztegi teknologikoa. Jon Iraola Ibarko alkateak moztu zuen espazio berriaren zinta. Inaugurazio ekitaldian eskualdeko udalen ordezkariek hartu zuten parte ere, proiektuak ekintzailetza eskualde osoan bultzatu nahi baitu. Instalazio berriak diseinatu dituen Ibon Irazola arkitektoa bertan egon zen ere. Gaurtik aurrera, gure hiriak, gure eskualdeak ekintzailetza teknologikoaren garapenerako azpiegitura berri bat dauka, dagoeneko ditugun beste inkubagailuen osagarria izango dena. Beraz, inkubategi honek Ibarko ekintzaileen onurarako izateaz gain, eskualdeko gainerako herritaldekoei mesede egingo die. Industria arloari lotuta dagoen inkubagailu honek 5 bulego eta lankidetza gune ireki bat ditu inguruko industriaren erronka berriei erantzuna emateko eta barne ekintzailetzako proiektuei laguntzeko. Bilerak egiteko tokiak eta office bat daude ere. Proiektuak 250.000 euroko kostua izan du eta Ibarko udalak 220.000 euro inbertitu ditu. Hau da, proiektuaren kostu osoaren 190%ko inbertsioa. Beren aldetik, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Debabarrenako ekonomia garapenerako elkarteak 15.000 euro inguru jarri dituzte urrenez urren. Inkubagailuaren egokitzapen lanak duela 6 hilabete baino gehiago jarri ziren martxan. Proiektua Ibarko udalak eta DBGSak sinatutako hitzarmenaren emaitza da, eta DBGSa bera arduratuko da inkubagailu berriak kudeatzeaz eta dinamizatzeaz, industria sektorean negozio ideiak dituzten pertsonei aholkularitza eta laguntza pertsonalizatuta eskainiz.